Kaixo eta ongi etorriak magazinera, gaur abenduaren 30 dugu urte honetako azken saioa, hemen magazinean, eta urtengo azken saio honetako ere bi elkarrizketa izanen ditugu. Alde batetik, Ainhoa Jauregirekin, egonen gara, bera haurreskoletako gurasoek elkarte horretako kidea da, eta hain zuzen ere duela egun batzuk elkarretaratze bat egin zuten salatzeko Iruñerrian aurreskoletan euskaraz ikasteko aukera aski urria dela eta ez dela hobetzen azkeneko urteetan. Berak kontatuko digu zertan datzan aldarri guzi horiek. Bigarren elkarrizketan berriz, Sound, Iruñerria antiespezistako kidekin egonen gara, eta hain zuzen ere Olaia eta Aimarrekin, eta haiek gauza bereziat aldarrikatuko dute. Aldarrikatuko dute Olentzeroren kabalgatan, hor animalien erabilera desegokia egin zela, eta horretaz gain Eguberrietan animaliek ere salerosi egiten direla merkantziak bezala. Haiek kontatuko digute eta izanen dugu aukera ere sakontzeko animalismoaren, antiespezismoaren argudioetan. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Hasteko, efemerideak. 1833 urteko abenduaren 30 zen, Javier de Burgos ministroak 1833ko Espainiaren banaketa administratiboa egin zuen, eta 59 probintzietan banatu zuen. 1922an, Sobietar Errepublika Sozialisten Batasuna eratzeko hitzarmena sinatu zuten Moskun. 1956ko, abenduaren 30ean, Patti Smith, abeslari estatubatuar ezaguna, jaio zen. Eta 2006ko abenduaren 30ean zehazki Saddam Hussein, Irakeko presidente ohia exekutatu zuten. Ea zer gertatu den gaurko egunean edo atzoko egunean, egunkarien azalei errepasoa emanez. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, hildako bertze 4 emakumek alarma piztu dute indarkeria matxistagatik. Abendua, azken 2 hamarkadetan eraildako emakume gehien izan dituen hilabetea izan da. Indarkeria matxistaren 30 biktima erasotzeko arrisku handian daude Nafarroan, duela urtebete baino 10 gehiago. Argazkian berriz, Osasunako jokalari batzuk Roberto Torres sorbaldan daramate, eta izenburuan agur gutar bati. Roberto Torresek, kapitain handiak, amaiera emango dio Osasunan emandako 18 urtei, eta agur erranen diezelaiei hilaren batean sadarren. Berri gehiagotan, Nafarroak 40 milioi euro jarriko ditu Landaben Arazuri Orkoien trenbide konexiorako. Abiadura handiko trena Iruñera 2027 arte atzeratzen da gutxienez, eta Tafaia Kanpanas tarteko lanak 2023an hasiko dira. 82 urterekin hilda Horrei, Pele, futbolaren mito handia, eta Ilara Luzeak planetarioan, eta 6.000 bizitari baino gehiago, Irulegiko eskua ikusteko. Diario de Navarran, krimen matxisten gorakadak zauriak zabaldu ditu gobernuan. Robles ministroak autokritika eskatu dio Podemosi, bere legea dela eta. Argazkian Roberto Torres eta izenburuan Torresek Osasuna utzi du. Talde gorritxoan 18 denboraldi egin ondoren 33 urteko Arreko kapitainak bere ibilbidean bertzen norabide bat hartzea erabaki du Iranen jokatzeko. Berri gehiagotan, Nafarroak talentua itzularazi nahi du zerga tratu hobearen bidez, eta Volkswagenek 5,8 milioi euro jasoko ditu trenbidezko autoen irteera hobetzeko. Gara egunkarian, amorrua Rebeka Guaita, indarkeria matxistaren ondorioz hildakoagatik. Zirrara eta amorrua nabariak ziren atzo eguerdian Bilboko udaletxearen aurrean eta arratsaldean San Francisco auzoan, Ilargi tabernako argazkian Guaita hil zutenean. Argazkian jendea Irulegiko eskua ikusten dabil eta izenburuan 100 pertsona, 100 motiborekin Irulegiren eskua ikustera joan ziren. Baita ere, bertze berri batzuetan, Ernaik bere 10. urteurrena ospatuko du Elorrion topagune batekin, eta poliziaren atxiloketetan heriotza kausa nagusia, heriotza naturala omen da ikerketa baten arabera. Eta berri egunkarian, argazkian, mugimendu feministak deituta, egin zuen protesta Bilbon atzo iluntzean. Izenburuan Bilboko hilketa matxista salatu dute kalean. Mugimendu feministak eskatu du lehen mailako arazo politikotzat hartzeko indarkeria matxistari aurre egitea. Rebeka Guaita Guakanen heriotza arbuiatzeko elkarretaratzeak egin dituzte Bizkaiko hiriburuan, Donostian eta Iruñean.
Bertze argazki batean berriz futbolaren erregea, Pele. Edson Arantes dos Nascimento, Pele, zendu da. Askorentzat, historiako jokalaririk onena. Eta Euskal Herria irratian, 6.000 pertsonak baino gehiagok ikusi dute Irulegiko eskua planetarioan. Aurre ikuspen guztiak gainditu zituen Iruindarren ikusmirak. Ilara luzea sortu zen planetarioaren inguruan eta ordutegia zabaldu behar izan zuten. Bertaratutako guztiak Arangurengo aurkikuntzak gertutik ikusteko aukera izan zezaten. Baita ere, Imanol Cañamares, Kontseilu Sozialistako kidearen hitzak, langileria zukutzen ari dira eta antolaketa ezaz aprobetxatzen kapitala. Azkenik, Joanes Ilarregiren hitzak, bidea hasi bertzerik ez dudala egin sentitzen dut. Eta akitzeko asteburuko eguraldia. Gaur hego-mendebaldeko haizeak zakar joko du, goizean goiz hodeitza handia izanen da, eta euri apur bat eginen du ekialdean batez ere. Baina orduak aurrera egin ahala, erabat atertu eta ostarteak zabalduz joanen dira. Hego-mendebaldeko haizea oso indartsu ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin hainbat tokitan. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira eta beroenak 20 graduko muga gaindituko dute ipar partean. Udaberri itxurako giroarekin amaituko dugu urtea. Zeruan, tarteka goi-hodei eta erdi mailako hodei batzuk agertuko dira, baino giro eguzkitsua izanen da nagusi. Ebro ibarrean lainoa sortuko da eta zenbait lekutan jasotzea kostatuko zaio. Hego osagaiko haizeak zakar joko du, goizean bereziki, eta temperatura maksimoak oso suabeak izanen dira. Kantauri isurialdean batez ere, bertan hego haizearen laguntzaz 20 gradura igoko delarik. Eta urtea giro eguzkitsu eta epelarekin hasiko da. Lainoa sortuko da eguneko lehen orduetan, baina gerora zeruan erdi mailako hodei eta goi hodeiren bat baino ez dugu ikusiko. Egunaren amaiera mendebaldetik hodeiak helduz joanen dira eta lainotuta geratuko da gauean. Hegoaldeko haizeak indarrak galduko du atxaldetik aitzinera. Gaueko temperatura apur bat jaitsiko da, baina beroenak oraindik ere 20 graduko muga gaindituko dute Kantauri isurialdean. Urtero bezala, aurten ere bai, haurreskoletako gurasoak elkartu dira, elkarretaratzea egin dute, hain zuzen ere, euskarazko eredua izanen duen haurreskola bat aldarrikatzeko euskalgintzak egin zuen deialdia benduaren 22an, eta, zehazki zer aldarrikatu zuten, eta nondik norako horiek aztertzeko, Ainhoa Jauregi, haurreskoletako gurasotako elkarte horretako kidea denarekin egonen gara. Arratsaldeon, Ainhoa, mila esker gurean egoteagatik. Kaixo, arratsaldeon. Ainhoa, elkartu zineten beraz, 22an, bertze urte batez, zer aldarrikatzeko? Beno, urtero aldarrikatzen duguna, ez? Iruñeko auzo guztietan euskarazko murgiltzea duen haurreskola aldarrikatzeko. Azkenean Iruñan 17 haurreskola ditugu, bai udalarenak, bai Nafar Gobernuarenak direnak, eta horietako bakarra du euskarazko murgiltze eredua, ez? Orduan, hori handitzea eskatzen dugu. Zer nahi du euskarazko murgiltze eredua izatea haurreskola batek? Haurreskola hori oso osorik euskaraz bizitzea. Esan nahi dut, bai txikiek dena jasotzen duten hizkuntza euskara izatea, bai handauden langileak euskaraz lan egitea, eta bizitza euskaraz egitea, azken finean. Eta kontua da, hau ez dagoela apenas Iruñean. Hau da, euskara eskaintzen duten haurreskola horietan ere bai, nolabait ere ez dakit, langileekin edo haurreskolako bizitzako hainbat zati edo arlotan gazteleraz egitea tokatzen da. Bai, murgiltze eredua euskaraz bakarra. Gero daude 3, eredu mistoak, gu deitzen dugun eredu mistoa dutenak, ez? Baziren haurreskolak euskara lerroa, ze lerrokatzen dira, dira klaseak bezala, baina lerroak deitzen dira, ez? Euskara lerroa zutenak eta gaztelerazkoa. Ze gertatzen da hor, txikia gelan dagoenean ezitzailearekin euskaraz egiten da noski, haien aleginarekin ere, ze hortan ere ezitzaileak kontu handia dute, ez? Baina gero, bai patioetan nahasten direnean,
hori azkenean ezin da ekidin, edo aurreskolako bizitza ere, pues azkenean dakigu gaztelera euskara ez dakien norbait dagoenean, azkenean dena gaztelerara jotzen dugula, ez? Hortan, pues, bizitza hori ez da euskaraz egiten. Eta azkeneko urtean gainera, ja, Navarra Sumak eta udalean dagoen partiduak egin zuena izan zen, PSN-ren laguntzarekin, pues, ja ere ingelerako jarduerak sartu euskarazko lerro horietan, ez? Pues, beste hizkuntza bat eta hizkuntza potentea, ingelera hizkuntza, sartu zuten bertan ere. Orduan, bueno, pues, egiten diotena euskarari da, geroz eta leku gutxiago uztea. Aurre eskoletan, hori hortan ibiltzen ez garenontzat, 0-6 urte bitarteko zikloa da? 0-3. 0-3. 0-3. Bai, 0-3. bai. Eta horretan ja ingelesa ere sartzen dute beraz. Bai, hori izan zen haien joku trikia, ez? Esan nahi dut, azkenean gu euskara eskatzen genuen, eta hortan babes handia izan genuen, eta asko mugitu zen jendea, eta orduan bere haien joku trikia izan zen ingelera sartzea. Bueno, pues, azkenean gurasoak pixkatero bueltatzen garelako ere hizkuntzen kontuekin, ez? Eta nahi dugu gure txikiek are eta hizkuntza gehiago jakitea, hori beti delako onuragarria txikitxoarentzat. Baino bai atera zela idatzi bat haurreskoletak gehiengo zuzendaritzarek egina, esanez ez zuela inongo zentzu pedagogikorik hirugarren hizkuntza bat sartzea, ez? Hizkuntza garatzen ari dira berez, eta pues bueno, badagola denbora dexente ingelera ikasteko aurrerago. Gu beti diogu gu hizkuntzen kontra ez gaude, gu are kontrakoa, ez? Gu hizkuntzen alde gaude, baina bueno, oinarri pedagogiko batekin eta pixkat pentsatuz egiten diren gauzekin, ez? Horrela, pues bueno, euskarari eremuak kentzeagatik. Pentsatzen dut, Ainhoa, udaletik, gobernutik, orokorrean erranen dutela, aizu baino hemen ze murgiltze nahi duzu jarri, ez baldin badago behar bezain bertzeko eskaria, azkenean hor baldi dire, ez, eskola batzuk, bertan dugu inguruko biztanleriak, bueno, portzentai batek bai euskaraz jakin nahiko du, baina gehiengo batek segurazki ez, orduan jartzen badugu murgiltze eredua, kentzen ari dizkiogu eskaintzak populazioaren zati handi bati. Zer erantzun hori, Ainhoa? Bueno, pues, azkenean esaten dieguna da betikoa, ez? Zuk eskaintzen ez duzunean ezin da eskatu. Osa, nahi dut, azkenean zuk plaza portzentaia euskarazko murgiltzeroan gutxi dituzunean, edota Iruñeko beste puntan dagoenean aurreskola hori, zuretako ahalegin handi bat da ara eramatea, ez? 0-3 urteko seme bat edo bi edo alaba bat edo bi dituenarentzat badaki ze garrantzia duen gertu izatea, pues bai aurreskola, eskola edo dena delakoa, ez? Gertutasun printzipio hori. Orduan, nik argi dut jende asko azkenean gaztelerara eramaten dituela beharra dutelako aurreskoletan uzteko, eta gaztelerara eramaten dute pues, etxetik gertu dagoelako. Ezin dutelako Iruñeko beste puntaraino eraman. Eta horregatik guk argi dugu auzo bakaitzean euskarazko murgiltzeroa duen aurreskola egongo balitz, portzentai hori eta eskariak asko handituko liratekeela. Ainhoa, orain hori diozula, duela hilabete batzuk atera zen berria, hain zuzen ere zuek salatu zenuten, ez dakit Nafarroko gobernuak edo Iruñeko udalak atera zituen portzentai batzuk, ez? Egin zuten halako analisi bat, erraten, ez dakit, 20ko eskaria zegoela euskaraz edo halako zerbait, eta zuek salatu zenuten, hor batzutan trampak ere egiten direla halako estatistikekin, eta berez, ez, egitazko eskaria, demanda altuagoa zela euskaraz. Bai, ez dugu oso gustoko olako komunikazioak egitea, ze azkenean guk uste dugu portzentaien kontua ez dela, ez? Ari gara hitz egiten gainera txikien eskubide bati buruz, orduan nik uste hori ezin dela neurtu. Azkenean guretako, bai 120, bai 135 berdin dio. Eskaini beharko litzateke, euskara Nafarroko hizkuntza delako eta hainbat zelako. Baina bai hortan, konturatu ginela, egiten zutela haien portzentaia egiteko momentuan, ez dituztela kontuan euskarazko plaza batzuk, eta zehazki izan zen orain dela denbora dexente, eta guri portzentaiak egiten zerbait gehiago ematen zigun euskaraz. Eta, atera genuen pixkat, esateko gainera gezurretan ari direla, ez? Haie konturatzen direla, nahiz eta gutxi eskaini guraso askok euskarara ematen dugula, eta gainera, haiek egiten dutela olako portzentai batzuk atera, esan ez garela ia, ez ere izango ez bagina bezala, eta azkenean 20%, nahiz eta 20% izan, asko dira familiak,
eta 35% pues, are gehiago. Nahi gabe ateratako zifrak, haino. Haiek, ez, haiek oso haien politika eta haien honekiko duten jarrera beti da pixkat kontra egitea, gutxietzea, ez, txikien eskubideak, eta beti esan diegunean euskararen kontua, eta pixkat dei egin zaienean esateko, bueno, pues haien eskubidea da, eta honen kontra nola egin dezakezu, pues bueno, pues horlako gauza egiten dituzte ingelera jarri, gutxitu, pues aurreskola berri bat egin, baino, bueno, plazak, joku triki asko egiten dituzte euskarari lekua mugatzeko. Baino, aldiz, ikusten genuen gaur atera da berria, irulegiko eskua ikusteko izugarrizko kolak ere bazirela, milaka pertsona pasatu direla hori ikustetik. Ez dakit denak hain konten egonen ziren hainoa. Sumatu zuek Maia jauna udalera iritsia da, baldintzak aldatu direla euskarari dagokionez aurreskoletan. Aurreskolen kontuan bai noski. Maia eta Navarra Suma sartu zenetik, egin zen bi aldeen arteko akordio bat hortzegolako auzitegietara eraman zuten guraso batzuk aurreskolen kontua euskararekin, eta egin zen bi aldeen arteko akordio bat, eta kendu ziren euskara plaza asko. Gero ere urte bakoitzean egiten dutena da, eraiki izan zena pixkat gutxinaka txikitzen joan, orain daude ere txikien menuen kontuekin, beste gai bat da, sartzen dute ingelera tartean, ez dute zaintzen, ez diote 0-3 zikloari behar duen duintasuna eta garrantzia ematen, ez? Eta orduan gero ja euskararen kontuarekin, noski irulegiko eskua birazeiarak zituen, eta ni oso argi dut Iruñeko biztanleriaren gehiengoa bere txikienak bi hizkuntzatan moldatzea eta ez, euskara jakitea nahiko luketela, baina, karo, azkenean egunerokotasunean hainbeste trabai harrita, atzera joaten zara, edo da pixkat igual normalizatuta dugun zerbait, ez? Olako gauza jasate, igual beste lekuren batean, Euskal Herriko beste lekuren batean, etzen ongi ikusiko eta jendea gehiago borrokatuko luke, hemen ohituta gaude. Pena handia ematen didan zerbait da, baina ohituta gaude euskara gutxietzia ikustera. Eta orduan guasi bar gara horrekin pixka batez, euskara aldentzen eta gutxinaka babesa ematen eta eremuak handitzen. Euskarafobia ere entzun izan dugu gero eta gehiago, azken aldi honetan. Ainhoa, edozein kasutan, nola egiten da euskara eskaintzak gehiago jartzeko aurre eskoletan zer egin dezakegu, eta ez dakit horrek ere bere mugak badituen, hau da, badire aski irakasle halako eredu bat eman alizateko? Nik uste aski irakasle bai daudela, euskara dakitenak. Egia da orain, gaudela sartuta prozesu batean, oposaketa eta egonkortze askorekin, eta hortan ere ginen dute haien plana, ez, Navarra Sumak plaza gutxi jarrita euskarako profila dutenak ezitzaien artean, eta hori urte askotarako mugatuko du euskara eskaintza. Hori da, igual, jendarteak ikusten ez duenaz, edo langilea zara, edo agian, ez zaude hain informatuta, baino bai saiatuko direla euskara profila duten plaza horiek, ezitzaienak, asko mugatzen, ez? Eta beste ingelera eskatzen, beste hizkuntza batzuk eskatzen, eta euskara ezain beste. Baino nola egin dezakegu, nik uste bakoitzak duena egin dezakela, lehenengo eta behin euskara dakienak euskara erabiliz, hori beti, ez? Eta gero, nahiz eta alegina izan, txikiak euskarara matrikulatuz. Hori gakotxen hartan esaten dut, edo letra txikiarekin ze badakit eskaintza dela oso murritza, ez? Eta, bakoitza daukala bere egoera pertsonala, eta, horrez nahi zertuko, baino denak egingo bagenu euskarari aurre matrikula euskaran, edo gutxienez saiatuko bagina, edo gehiago eskatuko bagenuke kalean, edo mobilizazioak egingo genituzke, seguro nago gehiago lortuko genuela. Ze lortzearena euskarako eredu misto hori gaztelarekin eta ingelera sartu, lortzea euskara hori mantentzea izan zen, kalean egin genuen mobilizazio eta indarragatik. Bestela kenduko zuten eta listo.
Lehen zenioen Ainhoa, hoixen, ez, Euskara irulegiko eskuarekin, badagoela segurazki jendea, baduela, ez dakit ez, grina Euskaraz egiteko, eta ez dakit hoi gurasoetan ikusten den, hau da, badirela, ez, erdaliztunak, gazteleraz egiten dutenak, baina horietako handitzek Euskaraz ezin nahi dituztela beren aurrak, ez? Hau da, badago, erran dut, grin bat, Iruñean Euskara gehiagora eramateko, azken fini. Bai, badago, eta gainera, gero eta gehiago, ni gutxienez orain aurreskolan dauden gurasoen artean, esango nuke, erdia euskalduna garela eta erdia ez, eta erara ematen dituzte, nez? Pixkat euskara kulturan eta euskara hizkuntzan murgiltzeko. Ni ere beti dion nire egoera, ni nintzen euskarazko murgiltzea zuen aurreskolara, oraindik bakarra den hortara, eta nire gurasoak erdaldunak dira. Eta ni euskaraz eta gazteleraz hitz egin dezaket. Eta uste duzu aurrei ere ekartzen diela, ez dakit, onuraren bat, erran nahi dut hizkuntzari egiten diogun mesedetik haratago, ez dakit, aurrei edo dela kohesioan, edo delako, ez dakit, bueno, aberastasun gehiago ekartzen dituelako, balore ezberdinak, ez dakit. Bai, hombre, horrelako ikerkuntza asko daude, ni egia esan ez naiz hortan oso aritua, baina bai diotela, elebiduna izatea, ez, ekatzen dituela, gero hizkuntza gehiago ikasteko errastasun gehiago. Hori betek esango luke, elebidun egin dezaket ingelerarekin, ez, baina guari gara ere hemengo hizkuntza bati buruz, ez, nik beti hori diotenean, ingelerarekin elebidun egin daiteke, eta ni bai noski, eta ingelera beharrezkoa izango du seguruenik, edo ez, bere mundu profesionalera sartzen denean, edo beste momenturen batean, eta jasoko du, ez, baina ari gara gainera bertako den hizkuntza bati buruz, ez, eta intzarra dena irulegiko eskuak erakutsi duen bezala, eta oraindik bizirik mantentzen dena, eske, edozein linguista edo hizkuntza jakituna dena horrekin, ez, kriston garrantzia ematen dio. Orduan, euskarari ere balore hori ematea, ez. Ez dela beste ingelera bezala, ez da hemengo hizkuntza, eta garrantzia badu, hizkuntzak ikastea noski, beti da ona, eta gehiago jakin barko genuke, baino euskara eta gaztelera, euskara hemengoa da, eta zaindu behar dugu, babestu behar dugu, ze bestela gaztelera den hizkuntza hegemonikoak nahi ala ez jaten du, eremuak kentzen dizkio. Altxor bat dena, aberastasun iturri bat dena, nola borroka bilakatu duten zenbaitek, egoera prekari batean. Haino, azkeneko gauzatxo bat, ezakit, hoixen, aurreskoletako gurasoek horretaz gain bertze konturen batean ere bazabiltzaten, euskaratik aratago, ezakit ere 0-3 zikloko borrokak izan genituen nahikotxo, pasaden, uda aitzinetik, ezakit momentu honetan egoera nola dagoen, ezakit zuek ere hori babesten ari zareten? Bai, hasieratik babestu du, baina egia da, izan zara hezitzaileak eta langileak hasi ziren borroka potente eta hor aguantatu zutena, ze azkenean asko egon ziren eta borroka handia eta polita egin zutena. Greba bertan bera geratu zen, hori badakigu, eta orain borrokan jarraitzen dute, ez dute txiko, baina beste modu batean. Orain justu izan da pixka bat menuen kontuekin, aurreskolen menuak aldatu nahi dituztelako, eta horretan, gero sartuko dira ere egonkortze kontuarekin, borrokan jarraitzen dute, beste modu batez, baina bai. Ainhoa Jauregi, erraten nuen bezala, aurreskoletako gurasoetakoak. Ainhoa, zer eskatuko duzu, 12 matxak jaten dituzunean, 2023-rako? Gauza asko eta haien artean, zergatik ez, euskara zabaltzea eta Iruñeko auzo guztietan aurreskolak euskaraz izatea. Hortxe nutziko dugu, mez horrekin, Ainhoa, mila esker handit gaurko tarte honegatik. Zuei, eskerrik asko. Iruñeko udalean ze albiste? 50 urtetik gorakoentzako jogako eta gimnastika aerobiko modernoko udal kirol ikastaroetan plaza libreak daude. Izena emateko epea urtarrilaren 2 hasiko da, astelena, Zibibox Iturraman bertan edo telefonoz. 58 menu berezi urtezar gauean Iruñeko udaleko etxerik gabeko pertsonentzako arreta zentroan, futbol liga profesionalari esker.
Sarrerak lehen platera, bigarren arrainarekin, eta okelaren artean eta postearen artean erlijio musulmanaren erabiltzaileen lehentasunak kontuan hartuta. Zangoza kaleko aparkaleku proiektuak egoiliarrentzako eta merkatarientzako 356 plaza aurreikusten ditu lurpeko 4 solairutan, baita gurutzetako plazan ere. Tokiko gobernu batzarrak proiektua eta jendaurrean jartzeko epea onartuko ditu datorren hilabetean. Eta Gazteluko plazako Gabonetako azokaren azken astea. Artisau eta bidezko merkataritzako produktua saltzeko 20 postu baino gehiagorekin. Urtarrilaren 8 arte, egun hori barne, 11 2 eta 8 8 irekiko da azoka. Hilaren batean izan ezik, egun horretan itxita egonen baita. Berriak dena alaitasuna eta poza eta olentzeroren kabalgata ere izan genuen duela egun batzuk, hortzen hartu ziren aurrak helduak denak pozarren, urtetik urtera gero eta jende gehiago erakartzen duen ekimena, baina akaso denak ez ziren hain alai besta horretan, akaso bazagoen, hortzen izaki talde bat ez zuena bertzen poz berdinarekin bizitu kabalgata hori eta inzuzen ere hoxen salatu zuen bertze gauzen artean Zaunk, Iruñerriko antiespezisen taldeak eta orokorrean Eguberrietan animaliez egiten den tratua, kosifikazioa, salerosten direlako eta horren inguruan solasteko aukera izanen dugu, bain zuzen ere horko bikide ditugulako. Hemen gure ondoan, alde batetik, Olaia Garaialde, atxaldeon Olaia. Arratsaldeon. Mil esker gurean egotegatik eta Aimar hemen badut, Senosiain ere bai, antiespezistako kidea, mila esker etortzegatik, Aimar. Olaia, beraz, gu denak kontentu ginen olentzeroren agerraldi horrekin, baina, akaso denak ez zeuden hain kontentu. Han egon zineten, bortxen pixket, argazkiak hartzen, dokumentatzen, hor gertatzen zena, zer da, salatu duzuena? Joan ginen arte eskolara handik ateratzen delako kale jira, eta han zeuden 150 animalia inguru, hasieran denak eskolako patioan gordeta, eta gero ja atera zituzten kale jirarako. Azkenean, zeuden, animali bakoitzak zeukanen pertsona bat kontrolatzen zuen IES ez egiteko, azkenean animali horiek ez dutean egon nahi, eta ez badago norbait askatasun hori mugatzen duena, joaten dira. Eta zeuden idiak, hauntzak, astoak, zaldiak, oihuak, animali pila bat. Eta batzuk gurdiak tiratzen zituzten, gurdi horietan zeuden aurrak, eta hasieran zen erakusleio bat bezala. Hor zeuden animaliak, apaingarri bat izango balia bezala, eta aur guztiak, eta alduak ere bai, venga, atera argazki bat, honekin, bestearekin, eta gero behartu zituzten desfilatzera gainerako jendearen artean, zaraten artean, eta ez guk salatzen duguna da, animali horiek ez direla apaingarriak, dira erresistentzia adierazten duten subjektu politikoak, ez dute han egon nahi, eta hori adierazten dute. Adibidez, ikusi genuen hauntzak saiatu ziela IES egiten, bat sartu zen jendearen artean, baina IES ez egiteko egiten dutena da sokak hartu, makillak, lotu, eta horren bidez IES egiteko behar hori ukatu, eta askatasun ukatu. Beste argazki bat ere publikatu zenutena, adierazgarria bideo txiki bat agertzen zen, oio bat, berari pikoteatu ziotela, eta hori gertatzen da normalki ez, oioak estresatuak dauden. Hori da, denek zeukaten horrelako zauriren bat, eta zen zeudelako elkarri pikatzen, elkarri zauritzen. Aimar, jendeak erranen du, haizu, hau bizitza guztian egin da, horrek ilusioz hartzen dute kontu guzti hau, etorri berzate orain ere horrekin. Agian nahiz eta egia esan, betidanik egin dela ez, eta betidanik hori pizkat ere pintzekin hartuta, noiz bat hasi zen ere. Baina, guretzat hori ez da argudio bat ez,
ohiturak, hori, aldatu behar dira ere, norbanako bat, edo norbanako batzuk zapaltzen dituztenean, eta guretzat ohitura hau zapaltzailea da animalientzat. Eta baita ere erabiltzen den argudioa normalan aurrei gustatzen zaiela, aurrei hurbiltzen zaizkiela landermuko ohiturak eta bar. Baina guretzat, gure ikuspuntutik, azkenean erakusten ari dioguna aurrei da animaliak objektu bat bezala tratatzen ez. Animaliak gure mesedetara dauden izakiak direla, guk nolanahi erabili ahal ditugula eta guretzat hori birpentsatzeko zerbait dela ez. Animalia horiek azkenean guretzat norbanako sujetuak dira, esan duenez olaia. Eta hori horrezegatik baita ere guretzat da garrantzitsua gai hau lantzea eta hori. Baina Imar, jendeak erranen du, baina animaliak dira. Bai. Animaliak dira. Guretzat hori da gure borrokaren muina ez. Ulertaraztea jendeari animaliak ezke betidanik tratatu ditugu objektu bezala, bai lanerako tresna bezala, bai jateko plater bat bezala, eta hori, eta azkenan animali horiek sentitzeko gaitasuna dute, agentzia dute ez, sujetu aktiboak dute, beraiek askatasunan bizi nahi dute ere, gu bezala, minak ditu nahi dute, orduan. Bai, azkenean gu bidaltzen dugu mezua da, ea zenolako harremanak sortzen ditugun, ez? Orain arte guk goitik sortu dugu harremana beraiekiko, eta azkenean da kontrakoa ez, elkarbizitza. Berdintasun batean, hain zuzen ere olaia, bazanuten hor, hain zuzen ere Aimarrek orain erabilituen terminetako bat, sujetua, eta akaso jende honditzea harrituko dion hitz bat, erabilera bat, kontzeptu bat. Animaliak sujeto politikoak dira, aipatzen zenuten. Claro, azkenean zapalduta daude, gu beste esparru batzuetan zapalduta dauden bezala ez, eta beraiek agentzia daukat esateko, aldarrikatzeko ez dutela horrego nahi. Batzuek aldarrikatuko dute modu batean edo bestean, izan daiteke ihes egiten, izan daiteke oihu egiten, koska egiten, eta borrokatzen dute, beraien bizitzaren alde. Sujeto politikoa izatek ez du eskatzen beraz nolabaiteko, ez dakit zein dena, kontzientzia konplexu bat edo kognizio konplexu bat, hitzaren erabilera izatea. Ez da beharrezko baldintza bat errango genuke. Ezke hor sartzen gara, pizkaterreno filosofiko baten ez, baina... Gustatzen zaigu xaloan filosofia. Guretzat, patzen dugunean sujeto politiko direla, zan nahi duguna da, haiek eskubideak dituztela, askatasunean bizi nahi dutela, termino horietan, ze gero, ez dakit, baita ere gizaki guztiok ez dugu kontzientzia konplexu bat garatzeko aukera. Badude gizaki batzuk ez dutela, eta horrezegatik ez dira... Ez diote guztien subjektu politikoak izateari. Orduan, guretzat fokoa ez da jarri behar hori kontzientzia konplexua dutela edo hitz egin aldute edo baizik eta sentitzeko gaitasuna dute edo horrelako terminoetan edo bizitza duin bat merezi dutela, zazinplik. Hortzen, izaten da argudio aski potente, nik ere filosofian eztabaidatu dut handiz, karrera hori egin bainuen eta hortzen agertzen zen. Zuzen ere, antiespezistek erabiltzen duten argudio ahaltsu hori, ezta? Gizaki zaurgarriak badira, vulnerableak direnak, dependienteak direnak erabat, orduen horiek ez bat ditugu erabiltzen, ez, bertze animaliak bizala, zeratik animaliak bai. Espeziea da baldintza hori, horixe, da hain zuzen ere akusazio ez, hori dela espezismoa, pentsatzen dut hortik etortzen da, baina hala ere ez, hortik aratago joan eta seguraskin horbaiteko laia pentsatuko du. Ni ados nago, ez, animaliak ere errespetatu behar direla, baina haizu, han ikusten genuena, ez dakit, ez ziren tratu txarrak, ari ziren erabiltzen, baina ez ziren tratu txarrak, errango dute. Bueno, batzutan, esan nahi du, orokorrean, horrelako kale jiretan, eta ez da gertatzen bakarrik Iruñerrian, auzoetan ere bai, askotan ez dugu kontrolatzen ze gertatzen den zehazki animali horiekin. Eta zuk erabakitzen duzu momentutik animali hori alokatu dezakezula, ze alokatzen da, pagatzuzu diru bat, ekartzen duzu,
eta egin dezakezu nahi duzuna. Bazaude tratu txar bat ematen animali horrekiko, ze animali horrek ez du horregon nahi, eta erabakitzen ari zara zure objektu bat dela egiteko nahi duzuna. Izan argazki bat, izan desfilatu, sokekin lotu, makilarekin kolpatu edo bultzatu, edo dena delakoa. Eta ez dakigu ere zer gertatu den animali horiek iritsi baino lehen. Gehi garraioan sufritzen duten estresa, nondik ekartzen dituzten. Bai, eta inkluso hortaz haratago, guk tratu txarretaz aparte, guk salatu nahi duguna da erabilpena bera, nahiz eta tratu txarrik egonala ez guretzat ja hori da, guk ez ditugu nahi kaio handiagoak edo tratu hobeagoak animalientzat, baizik eta animali horiek bizitzaren jabe izan ahal izatea, askatasunez bizitzea, edo guretzat nahi dugun berdina ez. Hain zuzen ere hori seguraski esplizituen ikusten den bertze kontu bat, hemen solasteko genuen bertze gai bat, eta da Eguberrietan nola salerosten diren, ez? Animaliak, Aimar aipatzen genuen bezala lehenago hemen kamaratik kanpo, hortzen ez, ikusten dira, zuek Twitterren azaldu duzen bezala, edo zein dendatan, animalia dendetan, kaioletan, hortzen txoriak, zo batean bezala, erosten dituzu, etxera eraman, gero batzutan agitzen dute gainera, edo zein tokitan, hoxen, ez da? Edo zein merkantzia bezala erabilita. Bai, justo horrekin salatu nahi genuen ara, hori, animalieken eragiten diegun kosifikazio hori, ez? Nola bilakatu ditugu biletu bat bezala, oparitzen dudan bezala, edo zer, galtzerdi batzuk, ere oparitu aldu txakur bat, edo txoritxo bat, edo zakiz ere, eta azkenean, ez dira biletu bat, horretan guk egin nahi dugu incidentzia, ez? Direla sujetuak, direla norbanakoak, sentitzeko gaitasuna dutela, eta baita ere, industria horren atzean dagoena ez, animali horiek hor egoteko eskaparatean, badago kriantza bat, daude, granjak, erreproduzitzen, txakurrak, lo que sea, azkenean, kondenatzen dugu izaki horiek izateko merkantzia, bere bizitza osoa jaietzen dira merkantzia bezala, eta hilko dira merkantzia bat bezala. Eta aipatzen zenuena atzean dagoen ez, prozesu guzti hori, ekoizpen prozesu hori, animaliak ere objektu bezala ekoizten. Bai, eta alienazio bat ere termino marxistetan inkluso hitz egin da, hori, azkenean, ezke objektibiza kosifikatu ditugu. Eta interes ekonomikoak daude. Eta gainera gertatzen dena da, Gabonen bueltan oparitzen dira gehiago, eta horietako asko gehiago ere abandonatzen dira gero. Horrez gain. Hortzen ere bai, buelta pare bat emateko buruari, ez algaren kontsumismoaren dinamika horretan gehiagi sartzen eta hori ere bai, bertzelako izakietara estrapolatzen. Hola ja, egongo da jendea batez ere landa eremuan eta Xaloa Telebista ere landa eremuan ikusten denez merezi du honi buelta pare bat ematea, ez? Errango dutenak, aizu, neri iduritzen zaitu hori pixket hiritarren kontua dela, ez? Hau, baduela puntu urbanozentriko bat hemen zuek salatzen duzen hau, ez? Zereren, guk landa eremuan beti erabili izan ditugu eta beharrezkoak izan dira, ez? Trakzio animalia delako, sortzeko, edo, etxerako elikadura ere ekartzeko batean, baita ere, bertzelako baliabideak ateratzeko, ez? Dela artilea adibidez, bonetak egiteko eta lakoak, ez? Orduen, karo, menari duzue salatzen, baina hiriko nolabait ere erosotasunetik, errango dizuete. Egia da, adibidez, hirian ikusten den kalejira hau, nik landa eremuan ez dut ikusi. Zasen nahi dut, badago behar bat landa eremua ekartzeko hirira, ez dakit ez da ere landa eremua hori den, kalejiran ikusten dugun hori, niretzat ez. Nik landa eremukoa naiz, baina... Eta gu azkenean batzutan landa eremukoak sentitzen dira ez, seinalatuak bezala gure lana, bere aintzat lana dena ez, salatzen ari zarete, gu ez gaude landa eremuaren kontra, gu alde gaude elikadura burujabetzaren alde, baina uste dugu horretarako ez dela beharrezkoa animaliak ustiatzea. Hori guztia lortu daitekela horri heldu gabe. Eztabaida pentsatzen du luzerako ematen aldu, baina, egia da momentu batean
akaso hemen animalien bidez ekoizten ezin dituzun baliabide batzuk, baina da igual kanpotik edo bertzen baitetik ekarri behar dituzula, lehenu aipatzen genuen, bonetak bezala, ez? Karo, ezin baituzu bonetak egin artilerekin edo larruarekin, agian produktu sintetikoago bat edo ekarri behar duzu munduaren bertze punta batetik eta ez alduen horrek ere gero, ez dakit aztarna bat uzten bere atzean nola baitere. Nik uste dut dela pixka bat konplexua hori guztia orain hemen sakontzeko, baina... Xagoan sakonetan hori sartzen dut. Baina, eske, asko erabiltzen da argudio hori eta da askoz sakonagoa, eta... Adibidez, hemen ekoizteko modu estensiboki jaten ditugun elikagai haragia adibidez, beharko genuke Euskal Herriaren eremua, baino zati asko handiagoa, ere ez litzateke sostengarri, ez? Orduan, bai, esan duena golaiak, guk ere ez digutugu galdera guztietako erantzuna, baina, ez dago nik uste errezeta magikorik. Bai, hori guk, bai, puntuan, pentsatu nahi dugura, ze harreman izan nahi dugu animaliekin eta orokorrean naturarekin, baina bereziki animaliekin. Izaki bizidunak dira, norbanakoak, sentitzeko gaitasuna dute, eta nik uste merezi dutela harreman horrei buelta batzuk ematea. Edo zein kasutan ez dakit egiten duzuen nolabaiteko jerarkizazio bat borrokena. Hau da, borrokena erran edut, nonbaitetik hastekotan, akaso hasi behar dela animaliengan sufrimendu gehien sortzen duten horretatik, izaten aldela tauromakia adibidez, edo makroetxaldeak ez dakit, han akaso, nolabait ez kuantitatiboki, kualitatiboki sufrimendu gehien sortzen da, berez, nolabait ere has gaitezen handik ez dakit, ala ikusten duzuen borroka olaia. Ez, normalean izaten da ze behar ditugun gure inguruan, eta horren arabera erabakitzen dugu orain hau lantzea edo bestea, ez hainbeste azkenean denak dira animaliak eta denen aldeko, animalia guztien askapenen alde egiten dugu. Eta, adibidez, aurkeratzen badugu gai bat, adibidez guk egon gara lantzen ere tauromakiaren kontua pasen Sanferminetan edo ipikaren kontua pasen urtean Sanferminak ez zirela eta mailak antolatu zutela ipika txapelketa hau. Eta izan dira ez gehiago sufritzen dutelako gehiago ez, baizik eta baldintzak ikusten genituelako, beste eragileekin aliantzak egiteko eta indarrak ikusten genuelako hortik tiratzeko eta hortik baita ere guk egiteko pizkat, ez dakit pedagogia egokia den, baina bai, azkenean tauromakia jendeak ulertzen badu zezena sufritzen duela, zezenak ez duela egon beharko eta agian errezagoa da birplanteatzea, edo agian ez, baina birplanteatzea beste animaliak ere, beste zapalkuntza motetan ere sufritzen dutela eta ez litzatekela hor egon beharko edo. 1001 gai, kontu honekin, orain duela urteak, daramazkite lantzen alako gauzak, orain badirutik, gero eta zentralidade gehiago hartzen duena, zezen plazetan ikusten da adibidez, ze beherakada egon den, eta horrein zuzen ere kritika hauen ondorioz izan da, hausnarketa horien ondorioz, eta honek izanen du dudik gabe, etorkizunean ibilbide luzeagoa, beraz eskerrak eman, hementxen kontu kontari, argudio horiek ematen ibili diren Olaia eta Imarri, aipatzen genuen bezala, egu berrietan salatzen, hortzen bai olentzeroren kabalgatan, bai opariak erosterakoan nola kosifikatzen diren animaliak. Olaia, mila esker onditz, hemen otegatik, Aimar, zuri ere bai. Mila esker. Hauxen urteko azkeneko magazinean errateko genuena, espero dugu, urtea ongi akitzea, ongi hastea eta heldu den urtea hobea izatea, behintzat ea klima zertxo bait hobetzen den eta hurrengo urtean egitazko negu batekin ospatzen dugun urtezarra. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.